Guitarra Capoeira. Estamos em Euskadi com aulas de capoeira e hoje aqui em Amorebieta. Capoeira, Brasiletik datorren nolako autodefentsa, arte, berez esklabuek praktikatzen zaurien, nugasaben aurrien ostontzeko, sartu zauri zen hori musika erritmoak eta tapetako zer zebizien egiten edo. Capoeira é o dia clarear. Capoeira, abadá. E você é capoeira, nunca para. Gabo Arraia da kapoeira talde bat. Gure talde dauz kapoeirako pilo bat talde dau. Brasilen hasi ziren, eitzen ondala 10 urte, gero etorri ziren ona Bilbora. Balua izan, Gabo Arraian sortu zagoena bera izan zen. Capoeira, abadá. De segunda a sexta-feira, rodar no Maitá. Oindala urte terri bat egiten dut kapoeira. Baina hasi nintzen 2005an, eta gero itxi nauen, baina kriston bono okina ben, eta gero urte terdira barrio hasi nintzen. Telebistan ikusi nauen, eta pilo bat guzti daten, lutxe izateaz gain, arte martxela izateaz gain, musika izartzen dalako, ritmoa, dantzie. Hemen kapoeira emoten hasi orduko urtebete harin edo Brasilen honitzen, dantza ikusi nahi, karan ikusti da, baina ez du, zer da. Emoten dago ezet, baina purke guztain jate piloaz, ez da. Mendirezun, ez korrikan, ez spinning, ez dago zer ikusirik, beste hori gazte. Gredari zen gauza guztiak adierazteko era bat, gorputxegaz adierazteko era bat. Ezagoak egiteko, penaskoak ere bada, landekin ere bizaten ez zaudari dala faltan botazio herrizek, bai, sentimentuak asko deke zer ikusitzen. Así que gazte zara baizena, nire motoritzelako lotzi, eta gero etzen da punto batera, lotzi galtzen dozule, urtetazu posik zegoa. Nire lagunek ez dut beste entrena, gero hori itxekoan gazabali, ez da suitzen ez, baina berak ingerten dut flexibilidade pilo bat, agilidadie, kiroletan dalan asko inot eta hori, baina hain ondonik ez dut inoiz paseo. Mamintatzea, espezieko pogar, ez da gizer, ez gero, eta guretzat betikoa da, nik euskaldunek edo. Kadera, eta guk kadera grande, baina ez daukogu. Ostikadak jotzearena, da lako galdera erantzun bat bi gorputzen artien, nik ostikada bat emote dut eta eskiba bat egiten dut, ostikada hori erantzuna emanez. Da gorputzen bidez, konbertsazio bat erutien muden da, bestigaz jolastu. Da, kriston postasunar, konpenetrazio bat da benen edo, eta oso ondo sentite zara. Eta hori, rodan egoten gaienean, dala sartzen da gure dauena, batzutean igual bai topetan dozu, zure gustokoa dan hori, sartzen zara jolastera beragaz. Segaitik kapoeira euskaldun bete holan irakasle segaitik ez? Ni neu ez behintzat, nik ez dago nivela horretako, baina... Eureko dolindaro bate hori, brasildarra da, ez dakit, eure beste sentimentu bat ipintzotzen, ipentzetan dut txikitatik bizi izan dabe edo barruen darue. Gente pila esagutzen duzu... Da oso gente majoa garela ganera, ezin da laukeri galdu. Hombre, niretzako dezu perfektoa, zan impossible is nothing. Zagaitek, etorten zara hona, eta ikusten duzu gauzak egiten dutena, eta ostras, zelako gauzak egiten dugaz. Me callo, ¿no?